Ordiziak aurten 750 urte betetzen ditu, eta horren baitan sartu da Gitorauan kongresu hau. Duela 2 urte hasi ginen kofradiarekin batera, kofradi bezala, jardunaldi batzuk sortzen, nolabait hartzantzarekin, metatzailekin batera balioan jartzeko sortzen den bitxi berezi hori, honetan, kongresu honetan nahi duguna da oraindik oihartzun eta indargilo bat eman. Hartzaien lanak hornitzen ditu jatetxe askoren mailak. Izan ez ere ederrak dira eskaintzen dituzten gaiak. Arkume eta zikiro goxo, gaztan berata gaztaiak. Gehiago maite behar ginuzke ardiak eta hartzaiak. Orduan, azken batean, gaur egun gizarteari eskaintzen zaizkion edo egiten zaizkion onura horiek zerbitzu ekosistemikoak, externalidade positiboak eta hola hitz horiek erabiltzen ditugu hitz potoloak, ez? Gazkao txikiko oso modu xume batean esaten ezun bertso horretan gizartean ere baldin baditu gaztaia, paisaia, kultura, horiek hartzaileak eskaintzen dituztela eta gehiago maite behar genituzke ardiak eta hartzaileak, ez? Eta maitatzen baldin baditugu lagundu egin behar dira. Egia da, ez baldin bada gai gizartea kontziente izaten benetan bere lana inguruneak ze ematen dion, oso zaila izango da, etorkizunea behi da, sektore indartsu bat izatea. Gure sektoreek, orokorrean denek, gure ustez bi gauza behar dituzte etorkizuna izateko. Errentagarritasuna eta prestigioa. Errentagarritasuna izandatik, baina lan bat prestigiorik ez duena baldin bada, edo gizarteak onartzen ez baldin badizu, edo aitortzen ez baldin badizu duzun zure lan horren garrantziak oso zaila da, jendea sektorera erakartzea, eta errentagarritasunik ez baldin badago ere oso zaila da erakartzea. Orduan, arlo hortatik sektoreak gizarteari egiten dion ekarpena oso zabala da, eta hoi geroz da gehiago gizartea horren kontziente izan behar da. Iraganetik ateratzen dugun eredua oso garrantzitsua da. Gure historia presente izatea gidari bikaina izan daiteke etorkizunerako bide horretan. Bestalde, biltzar hau Euskal Herriko Unibertsitatearen uda ikastaroen testuinguruan antolatzen da. Gure unibertsitatearen uda ikastaroak nazioarteko erreferente akademiko bat dira. Eta biltzarra testuinguru horretan egoteak haren bikaintasun akademikoa eta haren difusio garrantzitsua bermatzen ditu. Hildo horretan, pozten naiz ere, gaztaren nazioarteko biltzarraren garrantzia areagotzen ari delako urtetik urtera. Aurtengo egitarauari erreparatzen badiogu, gai benetan interesgarriak daudela ikusiko dugu. Hainbat herrialdetako gazta ekoizpenaren esperientziak, jarduera hau komunikatzearen balioa, jatorri deituren azterketa, edo produktuaren balioa turismoaren ikuspuntutik. Horrek guztiak zer adierazten digu, biltzar hau ekitaldi gero eta garrantzitsuagoa dela sektore honetan.